Judit, hemen hain naiz. Mosten gazta, zen musa hain naiz mosten. Lodigi, finoko mostu biharret, oze esango zenuke. Bueno, niri gazta mota hau pixka lodi xamarra. Koskaiteko nola hain leuna dan, ez da? Bai, oso haua pixka betetzea. Egia zan ze gazta krematu dituzuen zorionak, Hemen dakau Judit Garzia, behieko gaztandegitik etorri da, eta zuek behiakin bakargitezu gazta, ez da? Zenba gazta mota dituzue? Boladan arabera, baino 6-8 gazta mota diferente, bai. Ados, behitu, gaur elkarrekin ingo deuna da, ravioli batzuk, erremolatxanak, eta ingo deu batata eta gazta berezi batekin beteta. Ze gazta erabilgo genuen? Pizka sustantzi deuna badakazu hola? Bai, igual zaporetxuna izaten da urdina normalean. Vale, eta ezkarri aldez urdina? Ekarri dut, baino berri xamarra da. Ez aio tokatzen oain dikastea. Baina, bueno, bat ekarri dut. Zapore aldetik goxoa egongo da, baino oain dike puntxu bat faltako zaio. Nola ireki bihar detau? Berez, bueno, nik daukat... Bai, soka batekin, pita batekin bezala, ari batekin ez da? Bai, ari batekin oso... Erraz mostea. Ebaki garbia izaten da. Eta irukitxo bakentzen bai otorrela goiti beraino? Bueno, izan lehike. Bertxo gateko eskie? Beste aukera bada... Erdibitu? Erdibitzea, bai. Bai, venga, erdibitukoet. Eta geho irukitxiki bat etako. Labana hunditxo honekin. Kodeatukoet. A ber, Zaure xexa amurra, Epa, nola da ditzen dia nola da? Berez da penicillium roqueforti. Hori. Da, lizun bat dena kolore urdinaren arduraduna, ez? Berez, hori garatzen denean... Ze goxua, ze sagutxua nahi zen. Bai, baino ikusten da oso berria da. Bai, geratu berdu gehiola eta urdinak gehiago zabaldu behar du, ez da? Urdina deitzen zaio urdin de benaz edo azul de benaz, eta jun behar da, penicillium roqueforti, hemen ikusten dugun lizun hori, jun behar da garatzen zulo guztitatik. Hortako denbora behar du. Ados. Egia zen ez dio gutzi. Ez dio gutzi, betiku presakin eta gogokin. Hemen txeutziko deu. Ze, pusketatxo bat horrelak entzen baiot, ja puskatu zaigura pusketa hori? Bai. Hau erabiliko dugu errez. Azala jan alda? Bai. Ez da, dana barroa. Bai. Venga, hau dena barruan sartuko jo, eta hau hemen txeutziko dugu, horrela xe. Ez dakizu ez zeu zaiakan honek ze ona. Egia zan, zeratik gana inbeste dutu da gau, ardi gaztata, behi gaztak ez dakak gure kultura nahi inbesteko... arrakazta, dango xuagin. Ja, bueno, berez nik uste dut hori dela baitare sektore bakoitzen izan duen bilakaeragatik, ez? Garai batean, baserre guztietan egiten zen beigazta, ez? Denok entzun dugu, gure amonak egiten zuen beigazta, eta gizte, esne behiak oso... Ba, eta soberantzionian zozein bihartzan, ez da? Bai. Baina gero, esne behi sektorearekin, hartu den bidea izan da, produzio handitu eta industriari saldu. Eta hartzantzan berriz, beste bide bat eginda, produzio txikigok leheno igual gehiago, baino mantenduz, eta norberak hartzaile beraiek gazta egiteko bide hori, ez? Eta orduan behi gazta artisauan egiten duten, edo egiten dugun produktoreok ez gaude asko. Vale, eta egiten dezuna esaten zuen bezala, ja. Ez da garatu hainbeste bide hori, ez? Saldu da, esne mordo batitea, behiak jarri esne mordo batiteuela. Eta industriari saltzea esnea, eta ardiz hartzantzan, beste bide bat jorratu da denominazioarekin, beste zainduz gazta mota hori definituz, beste gainera oso gazta hona da, ardilatxarekin lotuz, beste bide bat. Eta adibidez, esango genuen behi gaztak berriro bere indarra hartzen nahi dela, hemen etorri zaigu Bizkaitikan bai behi gaztagilea, eta eoneiz nire bai historiaz abokado zen behi gazta eharrak dituen, araban bai honitzen gazta urruina itezun, bikote batekin, sekulako gazta irutu zitzaiten, eta gila zen, ez dakit guain, goraka di joan, berriro geldikan gauden, edo nola di joan historia hau? Bueno, nik uste dute, esne sektorea oso gainbera dago, ez? Hemen, izan den produziotik edo izan den indarrarekin gaur egun daukanera, alde handia dago, ez? Egia zan, beti egonda korronte bat produzio txiki ona eta igual transformazioari, salmenta zuzenari, ez? Eta igual ekologikon eskutik ere joan dena, ez? Vale. Baina bai egia zan hortik kanpo ere, gero eta gehiago ikusten ari da bide posible bezala, ez? Baserriari eusteko edo esne produzioari eusteko, transformazioarekin eta beste era batean, ez? Interesgarria litzateke etxean transformatzearekin batera baitare,
revisatzea produzio sistema bera ere, ez? Ez bakarrik orain transformau, eta baizik eta hasieratik, bueno, ikusi nola hobetu dena, ez? Gustatuko zitzen beste gazta batxo bat ikustia, Judit, zinik harrikoso. Bueno, gustatuko zitzen tanak ikustia, baina, bueno, hirugarrengo bat, ikusteko irrikitan nago. Bai, bueno, daukagu iten dugu baitare mami biguñeko beste gazta bat. Mami biguñeko gazta. Bai, da gazta prentsatzen ez den gazta bat. Prentsatzen ez den gazta, bale? Bai, egiteko modua diferentea da, punto batzuetan, baina... Hau zana bezala, kamen bar bat bezala, osea, tetze jomen, osea da hori zehazki. Bai, hauek dira, berez da... Beste peniziliun mota bat, ez? Peniziliun kandidun, eta da lizun bat, azalen garatzen dena, oxigenoa behar du, eta azalen garatzen da, eta egiten duna da gazaren ontze prozesua bideratu. Orduan, joaten da kanpotik barrura, gazta protelizatzen urtzen esan dezaun. Gio, zabalgarria geldituko da denbora horrea di joan bezala? Bai, baldintza honetan heltzen baldin bada eta denbora uzten baldin badiogu, gero eta gehiago urtzen jungo da, eta bukaeran izaten da, bai, oso, bai, urtsua. Ze ona. Bueno, puskatu, a ber nola mozten da, gazta hori, kasi nahi dut. Nik horrela mozten dut. Hau nahiko berria da, baitare, honek dauzka, hori, 18 egun, eta orduan momentuz, ikusten da dela biguña, ez? Oso krematxue, eta joera izango da, lizun hauek jungo dira lana egiten, kanpoti barrura, eta joango da urtzen poliki-poliki. Ze ona, gastatuko enoski baiet. Jateko mundau. Ze ona. Eta aurrena daztate duena baino, zaporetxuagoa da. Bueno, Gio, urdina, zapore, hau bitarteko bat izango genuen ez? Izan leike. Hau da, bai, diferentea da. Honek mantentzen du, bai, esnearen zaporea ez du hainbeste gurini zapore hori, baino lizunen efektua ere hor nabaritzen da ere bai. Krema testura ere oso importantea da gaztaia hontan. Egia esan zorionak, oso ona dago. Eskerrik asko. Oso ona. Gazta gehiago karrituzu, ez dakau denbora gaztatzeko, baina kontatu ze karri ezun. Kaxita hortan zer dago? Bai, hemen dago gazta laktikoa, da, bueno, gazta prozesu oso diferentea eramaten duna, mamitzeko garaian ez da gatzagirik erabiltzen, eta esnea uzten da denbora gehiago maduratzen, azidifikatzen. Orduan gero bera mamitzen da azidifikazio horregatik. Eta ze ikutu eukiko, ni guantxe daztatuko. Gazta bat matiz gehiago dauzkana. Azidoa da, garrastasun puntxu bat ere euki dezake, potenteagoa da. Oso diferentea da. Testura ere nahiko diferentea dauka. Orduan gazta sustantziak ingustatzen zaio nahi, ezin obia, ez da? Bai, diferentea da.